urtebete da Pablo González euskal kazetaria preso sartu zutela Poloniako barne segurtasuneko agentziak Errusiarentzat espioitza jarduerak egitea leporatuta. Amnistia Internazionalak Poloniako fiskaltza nagusiari eskatu dio González epaiketa egin arte aske uzteko. Hasierako atxiloketa 3 hilabetekoa luzatzen joan da eta pasatu den otsailaren 15ean auzitegiak maiatzaren 24 arte mantendu zuen atxilotzea agindua. Gonzálezek bere abokatuarekin harreman arrunta izan dezakeen arren eta Espainiako kontsulak Polonian bisitatu duen arren ez duen ofiziozko abokatuaren laguntzarik izan atxilotu eta 16 egunera arte. Arreta hori bereziki garrantzitsua da behar bezalako bermeak izango dituen prozesu bat burutzeko. Arratsaldeon, martxoaren 3ko sarraskiaren 47. urteurrena ura oroitzeko zentroaren inguruko eztabaidak markatu du. Hala adierazi du martxoak 3 elkarteak ere aste honetako ekitaldien berri emateko harrean. Elkarteak azaldu du oroimenezko zentroaren proiektua bidera ezina dela biktimen parte hartze eraginkorrik gabe eta gehitu du gertutik erreparatuko dietela hurrengo urratsei. Parte hartzeko bermeekin eta erabakitzeko ahalmenarekin aurrera egitea. Martxoak 3-ren memorialaren diseinua parte hartzea ezinbestekoa da, biktimen parte hartzeka ezinbestekoa da. Helburu horiek herri mugimenduari esker lortu dira eta erakundeek emandako biraketak argi uzten du proiektua bidera ezina dela martxoak 3 elkartearen eta memoria gararen protagonismo eta oniritzirik gabe. Orain, akordioak errespetatuz aurrera egitea tokatzen zaie erakundei eta haien borondate politikoaren mende dago. Zabaiako espetxean preso zegoen 22 urteko gizonezko bat hilda Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak jakinarazi duenez. Jaurlaritzaren arabera gaztea hilda aurkitu dute kartzelako funtzionarioek gaur. Medikuei abisua eman dieten arren ezin izan dute ezer egin. Gizonezkoa 2020ko irailetik zegoen preso eta ez zegoen suizidioaren prebentziorako programan Zupiriak azaldu duenez. Ez zutelako horretarako zantzurik ikusi. Hildako pertsona hau ez zegoen suizidioak prebenitzeko protokoloaren barruan, ez zelako erabaki hori aktibatuko zuen daturik edo zantzurik aurkitu. Guardiako epaitegiak ere egin beharreko pauso guztiak eta auzipean geratu da beraz. Eta espetxeak bere aldetik, ikerketa justizia zuzendaritzak informazio espedientia zabalduko du, gertakariak zehazteko eta azteko. Eta Nafarroan Ezkabako San Cristobal gotorlekua memoria gune bilakatzeko lantaldea osatu berri dute Nafarroako gobernuak eta gobernu zentralak. Sandra Urra. Nafarroako gobernuak eta gobernu zentralak Ezkabako San Cristobal gotorlekua memoriagune bilakatzeko lantaldea osatu berri du. Hala iragarri zuten Maria Txibite lehendakariak eta Memoria Demokratikoko ministroa den Felix Bolañosek duela gutxi Nafarroan egin zuten bisitaldian. Atzo arratsaldean behingoz osatu zuten lantalde hau eta azken finean Memoria Demokratikoko legea bermatzeko helburu nagusia du honek. Bide horretan ere Ana Oio kontseilaria erratzun egonda eta bertan Hormigoizko mugak proiektuaren barnean dagoen bunkerra bisitatu du. Behin berriro ere oroimen historikoa lantzeko konpromezua berretsi du. Gaude memoriaren papera erreindikatzen, pentsatzen dugu memoriaren papera oso nabarmendua da, gizarte demokratikoagoa eta justuagoa eraikitzeko, eta horren ondoren halako lekuak hori borrokatzen dira, halako hori erreindikatzen du memoriaren papera, eta ona ekartzen dugu ere memoriaren eskolaren kideak eta hortik hori zer nabarmendu nahi dugu, memoria ez da iraganeko gauza baizik eta etorkizunoka. Osakidetzako garbitzaileek astebeteko greba abiatu dute, 5 urte daramatzatelako hitzarmena berritu gabe eta adierazi dute negoziazioa erabat blokeatuta dagoela.
langile hauek ja bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei zaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana Elak kritikatu du LABek Osalan eta Nafarroako Lan Osasunaren Institutuan parte hartzea erabaki izana. 2022an 71 pertsona hil ziren lanean eta 2500 lagun lan gaixotasunengatik Elaren arabera. Bestalde, Elak salatu duenez, LABek Osalan eta Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuan parte hartzea erabaki du. Hala, Elaren esanetan LABek bertan behera utzi du lan istripuei eman beharreko erantzun bateratua. Orain arte mobilizazioak elkarrekin egin ditugu. Hori da, orain arte indarrean genuen protokoloak zeukan balio handiena. Eta baita ere, protokoloaz gain, instituzio egin behar genizkien aldarrikapenak elkarrekin egiten genituen. Eta elkarrekin egiten genituen kalean, manifestazioetan. Behatzen genuelako, organo horietan etzegoela borondaterik langileen aldeko interesak defendatzeko. Eta gure egiteko nagusia zala, kalean mobilizazioen bitartez, protesten bitartez, organo horietan hartzen diren erabakiak baldintzatzea. Eta eguraldiari dagokionez Eusko Jaurlaritzak neguko bidezaintza planaren fase operatiboa aktibatu du. Gaur batez ere Arabako Lautadan eta Nafarroan mendebaldean bota du elurra. Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak asteazkeneko 9 kartel luzatu du elurragatik ezarritako abisu horia. Elur maila 100 metro inguruan geratuko baita. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz, izkutukoa nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Gaur urtebete da Pablo González euskal kazetaria preso sartu zutela Poloniako barne segurtasuneko agentziak Errusiarentzat espioitza jarduerak egitea leporatuta. Amnistia Internazionalak Poloniako fiskaltza nagusiari eskatu dio González epaiketa egin arte aske uzteko. Hasierako atxiloketa 3 hilabetekoa luzatzen joan da eta pasatu den otsailaren 15ean auzitegiak maiatzaren 24 arte mantendu zuen atxilotze agindua. Hasieran izen zan pelikula baten modukue. Zenein bizitie, furgoneta 2, 8 lagun, sinestu bezeitzeko. Espetxe aldizeke luzetuti dagokizonez, ez dakit beran legediz urratuten da bien edo ez, baina inkomunikazio hori dagokizonez, bai. Poloniak Europar Batasuneko funtsesko eskubidien karte sinatuteko eta horren arabera familiz zuzenien komunikateko eskubidiedeko edo zein presaudeko moduen, edo kibileke, beran konfidantzasko abogaueaz lehenengo egunetik egoteko eskubide eukibiko leke eta esteko, eta nire espantziera hainbetarinen enintzie epaiketarako data bat, eta epaiketa horretan argitzutie zer dauen, zer ez dauen, eta aske geratutie.
Gai aldatuta Osakidetzako azpi kontratatutako garbiketa zerbitzuko langileek astebeteko greba hasi dute martxoaren 5-era LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek deituta. Euren aldarrikapena Osakidetzako beharginei aplikatzen zaizkien baldintzak aplikatzea da, homologazioa printzipioan oinarrituta. Osakidetzako garbitzaile azpikontratatuak greban dauden. Astelenean astebeteko lanuztea abiatu zuten beharginen lan baldintzak Osakidetzako langileekin homologatzea eskatzeko. Langile hauek ja bere garaian duela urte mordo bat lortu zuten haien baldintzak homologatzea Osakidetzako langileen baldintzei. Zer gertatu da azken 5 urte hauetan? Osakidetzako langileek jaso dituzten hobekuntza guzti horiek hauei esaie aplikatu, ez? Zentzu horretan ikusten dugu homologazio printzipio hori lortu zana apurtu dala, ez? 5 urte daramatzate lan hitzarmen barik eta enpresarekin hainbat bilera egin arren, negoziazioa blokeatuta dagoela ohartarazi dute. Estamos viendo que tanto las empresas como el cliente, Osakidetza, están incumpliendo el principio de la homologación al negarse a adaptar e implicarnos las diferentes materias aplicadas al personal propio de Osakidetza. Simplemente estamos reivindicando que se nos apliquen las mismas condiciones que al personal propio de Osakidetza en base del principio de homologación. Osakidetzako zuzendaritzari erantzukizuna eskatzen diote. 2 urte daramatzatelako bilerak eskatzen gatazkan bitartekari izateko, baina ez dute erantzunik jaso. Egoera horrela, astebeteko greba abiatu dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Osakidetzako azpikontratutako langileek. Honetan inplikatuta daude 3 herrialdetan lan egiten dituzten garbitzaileak, ez? Osakidetzaren lan zentroetan. Bai ospitaletan eta bai osasun zentroetan, ez? Eta orokorrean kalkulatzen dugu egongo diela 2500, 3000 langileen artean afektatuta. Badalen egunean, Gurutzetako ospitalean istiluak egon ziren labek jakitera eman duenez. Sindikatuak salatu duenez, 2 langile atxilotu eta beste 4 identifikatu zituzten. Gainera, grebalari bat ospitaleko larrialdietara eraman behar izan zuten. Edonola ere, protestekin jarraituko dutela iragarri dute. Eta Nafarroan deitu ditu Satsek osasunbideko 4.000 erizain eta fisioterapeuta grebara. Osasun etxeen eta ospitaleen aurrean egindako kontzentrazioetan lankarga handiagatik eta lan baldintzengatik nazkatuta daudela adierazi dute. Sindikatuaren arabera ebakuntza gelaren bat gelditu eginda grebaren ondorioz, baina oraingoz ez daukate datu ofizialik. Nafarroako gobernuaren arabera, goizeko txandaren jarraipena 5,5%koa izan da. Eta Bizkaiko etxe-etxeko laguntza sektoreak greba eguna izan du berriro, labek deituta. Sektoreko langileek 7 urte baino gehiago daramatzate lan hitzarmena berritu gabe eta negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute. Gatazka nahiko blokatuta dago, patronalaren partez ez dago ezer, baina jartzen dutena oso urrun dago gure alderkepenetik, eta momentu honetan nahiko blokeatuta eta ardura gu jartzen dugu ardura patronalaren gainean, baina bai udaletxetik o instituzio publikoetan gainean. Hau da, azken finean, zerbitzu publiko egiten duten langileagok, zerbitzu publiko baino ez da. Eta momentu honetan ez dago deialdirik patronaren partetik. Interpelatu dugu udaletxeari, baina momentu honetan instituzioen partetik, administrazioen partetik ez daukago erantzunik. Patronalak momentu honetan jasotzen dute 20 eta 23 artean igoera, eta bueno, diru hori, jaso duten diru hori haien boltseikoa geratu da, langileago daramate iaia 8 urte soldata izoztuta.
Beraletik elak kritikatu du labek Osalan eta Nafarroako lan osasunaren institutuan parte hartzea erabaki izana. 2022an 71 pertsona hil ziren lanean eta 2500 lagun lan gaixotasunengatik elaren arabera. Bestalde, elak salatu duenez, labek Osalan eta Nafarroako osasun publikoaren eta lan osasunaren institutuan parte hartzea erabaki du. Orain arte mobilizazioak elkarrekin egin ditugu. Hori da, orain arte indarrean genuen protokoloak zeukan balio handiena. Eta baita ere, protokoloaz gain, instituzio egin behar genizkien aldarrikapenak elkarrekin egiten genituen. Eta elkarrekin egiten genituen kalean, manifestazioetan. Behatzen genuelako, organo horietan etzegoela borondaterik langileen aldeko interesak defendatzeko. Eta gure egiteko nagusia zala, kalean mobilizazioen bitartez, protesten bitartez, organo horietan hartzen diren erabakiak baldintzatzea. Behatzen dugulako, gaskoz gehiago baldintzatzen dela, kalean langileekin, organo horietan, mahai baten inguruan eserita baino. Eta hori da bertan bera geratuko dena, eta hemendik aurrera, elak bere aldetik eta labek ikusiko guztelan, baina erantzunak alde bakarrez hartu beharko ditugu. Eta organoetara bueltatzeak, ondorio praktiko argi badu, eta orokorrean ela eta laben arteko elkarlana zaildu egiten dela eta komisiones obreras eta UGT-rekin izan dezaketena erraztu. Eta guretzat gai oso sentiberak diren gai batzu elkarrekin landu nahi izan ditugu eta zaindu ditugu. Eta hau ere galtzeak asko zailtzen du etorkizunean elkarlanean aritu ahal izatea. Martxoak 3 elkarteak memoriagunea sortzeko erakundek emandako azken aurrera pausoa ospatu egin du. Elkarteak prentsaurrekoa eskaini du goiz honetan gunearen egoera zein den azaltzeko batetik eta sarraskiaren 47. urteurrenean egingo diren ekintzak aurkezteko bestetik. Izan ere, ostiralean 47 urte beteko dira Espainiako poliziak 5 langile hil eta 100 zauritu zituenetik Gasteizen eta urtemuga oroitzeko ekitaldi eta mobilizazio andana izango da Arabako hiriburuan. Aurten 1976ko martxoaren 3ko sarraskiaren 47. urteurrena izango da eta gehiengo sindikalak manifestazioa bizi baldintzen zuntziketaren aurka etorkizuna bermatzeko oraina borrokatzen lelopean antolatu du. Ela, LAB, Steilas eta ESK sindikatuek agerraldia egin dute martxoak 3 gunean Zaramagan. Ostiral honetan Gasteizko sarraskiaren 47. urteurrenaren baitan antolatu dituzten ekintzak aurkeztu dituzte. Martxoaren 3an arratsaldeko 6etan omenaldia egingo diete 1916an Gasteizen hildako langileei. Pedro María Martínez Ocio, Francisco Aznar, Romualdo Barroso, José Castillo eta Bienvenido Pereda, baita Basaurin eta Tarragonan egun batzuk geroago hildako langilei ere, Juan Gabriel Rodrigo eta Vicente Anton. 1976an fabriketan ez ezik poltsak utzi zituzten emakumeen aldarrikapenak gogora ekarri dituzte gaurko egoerarekin parekatzeko.
Sindikatuek azaldu dutenez bizitzaren garestitzearen aurrean mobilizazioak eta borrokak antolatzen ari dira, lantokietan eta kaleetan, langile klasearen erosteko ahalmena defendatzeko. Horrekin batera, sistema publikoaren alde egiten ari diren mobilizazio ugariak eta pentsiodunen mugimenduaren borroka goratu dituzte. Kalera aterako gara, bizi baldintzen suntziketearen aurka, luchando el presente para asegurar el futuro lelopean. 57 urte geroago, klase konsentziak ulertzen hasten ditu, batzarrak eta herri mugimenduak antolatzeko arrazoi berberak indarrean jarraitzen dutela gaur egun ere. Kontsentzia horrek, berak gogorazten digu langileari ez dituela ezer oparitu, eta lortu dugun guztia antolakuntzari eta borrokaria esker lortu dugula. Sindikatuen esanetan osasunaren kalitateak, zaintzak, pentsioek eta hezkuntzak ongizate maila islatzen dute eta defendatzera deitu dituzte herritarrek. Bere aldetik, Bingen Zupiria gobernuaren bozeramaileak jakitera eman du Gobernu Kontseiluak Martxoak 3 Memoriagunea Fundazioaren eraketan parte hartzea erabaki duela gaurko bileran eta etorkizuneko fundazioaren estatutuak ere onartu ditu. Prozesuaren hasieratik aurreikusi bezala, erakunde hori fundazio publikoa izango da. Gaurko gobernu batzordeak erabaki du Euskal Administrazioak parte hartuko duela memoria gune horretan, Martxoak 3 deitutako memoria gunearen fundazioan, eta gaurko batzordean gainera onartu egin ditugu fundazio horren estatutuak eta gure parte hartzea erabaki. Eta kulturarloan 40 minutu rock jaialdiaren antolatzaileak pozik agertu dira festivalak izandako erantzunarekin. Kontzertuetarako sarrera guztiak agortuta 8.000 pertsona bildu ziren larunbatean landako gunean. Bizirauteko nahikoa omen da eskutan daukaguna, baina izate zati txikia ote da askatasuna. 2023ko hasiera honetan 172 preso eta 25 erbesteratu eta deportatu gelditzen dira. Horietatik 17 larriki gaixo daude. 148 Euskal Herriko espetxeetan daude eta askoren egoerak egin du hobera. Baita haien senide eta gertukoenak ere. Baina salbuespen espetxe politika ez da bukatu. Euskal jendartearen implikazioa erabakigarria izan da urruntzea eta sakabanaketa amaitze aldera. Baina hemen jarraitzen du salbuespenak, injustiziak. Hemen gure inguruan lagunen, auzokoen, senideen edo gure haragietan. Hemen bada oraindik. Eta zineman ostiralean estreinatu zen Irati eta lehen egunetik lortu du arrakasta Paul Urkijo zuzendariaren bigarren filmak. Gehien ikusi den filma izan da Araba, Bizkai eta Gipuzkoako aretoetan. Eko gazte zindateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Lusa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sigesten elemele paganoak. Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, Iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantzien izena eta ezen oiz berriz aipa. Hamaika telebista ahotsa aspidatzi moduan ematen hasi da bere web orrian. Orain, NLP teknologiak langunearekin elkarlanean duela aste batzuk dago martxan eta frogatuta adimen artifiziala baliatuz.
Adimen artifiziala oinarri, azpidatze automatikoak eskuragarri jarri ditu Hamaika Telebistak webgunean. Hamaikan hasi ginenetik bagenun helburu bat, eta zan euskaldun berriei altzala eskaini ahal izatea azpitituluen bidez esaten genuena telebistan, ez? Orduan eta urte guzti hauetan, hori ez da posible izan, ez genulako baliabiderik eta seguruen teknologia nahikorik. Orain NLP teknologia etxearekin, Eluiar Fundazioak kudeatzen duenarekin, posible izan du hori lantzea, bai elkarlanean azkenean beraiekin, eta kamekin ere bai beste gure aliatu teknologiko bat aspaldikoa, ez. Orduan, hiruron artean garatu dugu, esaten dena azpititulu bihurtu ahal izatea, eta hori nire ustez balio gehitu bada Hamaika Telebistako ikuslentza. NLP teknologiak dira ordenagailuek eta hizkuntza ulertu, tratatu eta sortzeko erabiltzen dian teknologia guztiak, ezta? Eta hor sartzen dira bai itzulpen automatikoa, edo baita hizketaren ezagutza, eta azpititulazio automatikoa, hizketaren sorkuntza, chatbotak, lako mila gauza. Hamaika Telebistarentzako egin duguna da gure azpititulazio automatikoko teknologia integratu Hamaikako lan prozesuetan, ez da? Orduan, albiztiak edo edozein bideopieza eta grabatzen danean eta katalogora igotzen danean edo publikatzeko igo behar denean aukera dago, nahi bada automatikoki azpititulatzeko, eta nahi izan ezkero azpititulu automatiko hietan da zen akatsak zuzentzeko eta gero publikatzera bidaltzeko. Eta egin dugu gure teknologia hori bertan integratu eta egokitu. Horretarako Hamaikak urtea baliatu du kazeteriak formatu eta sistemari behartzuen informazioa erakusteko. Egia da, azpidatziak automatikoki kudeatu ahal izateko, kazetariek hilabete deixente pasa dituztela lanean, sistemari erakusten eta zuzenketak egiten, gaur egunean zuzenketarik egin gabe ere ikusentzulei eskaini ahal izateko azpidatzi automatiko hauek. Azpidatziak martxan jartzeko helburu nagusia izan da batez ere irisgarritasuna. Irisgarritasuna bai entzuteko arazoak dituzten pertsonetan pentsatuz, baina baita ere euskara ikasten ari diren horientzako lagungarri gisa. Aurrera begira erronkak izango dira, albisteetan ez ezik, elkarrizketetan eta saioetan eduki gehiagotan azpidatziak eskintzeko aukera izatea, eta baita zergaitik ez beste hizkuntza batean dauden elkarrizketak euskeratzea, edota kanpora begira ere interesgarria iruditzen zaigun edukia euskeraz sortu eta beste hizkuntza batzuetan azpidatzia izateko gaitasuna izatea. Hurrengo erronkak albiste ez haratago, elkarrizketak eta saio ezberdinak eskaini ahal izatea izango dira. Aurrerantzean ere proiektu hauekin jarraituko dugu, bai orai NLP-rekin eta bai kamekin eta beste batzurekin ere, espero dut topatzea berriak ere. 2020-2023an piztu kultura planak 21 milioi euro sartu ditu Gipuzkoako kulturan. Lurraldean kultura proiektuak garatzeko finantzaketa tresna nagusia bihurtu da. Sei milioi euro, baina azkenerako gu konturatuta gauz eta onartu behar dugu diru hau, milioi hauek, zera kopuru hauek, palanka baino ez dira martxan dauden eta martxan jarri nahi diran proiektu guztiak sustatzeko eta eragiteko. Somos Luba, somos Luba, encantada de conocerte, con tu Luba. Vive al ritmo de tus sueños donde estés, tírate sin miedo, emergerá la red, la causa es del efecto que
somos luz, encantado de conocerte, con tu luz. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte.